ziren gutxi izan errege egunaren bezperan Donostiako Gipuzkoako plazara hurbildu zirenak. Agortu egin ziren Caritas Gipuzkoaren Opil Solidarioko 1500 rosko zatiak. Mundu hobea eraikitzeko ekitaldi garrantzitsua denez, Caritasek ekimenean parte hartu izena bizik eskertzen du. Bildutako dirua erakunderen gizarte ekintza laguntzeko bideratuko da. Gau ez eta isilik lanean aritu aurretik, erregeak gure herrialdeko hiri eta herrialdeetan barrena ibili ziren. Besteak beste, zaldiz, trenez, itsasontziz iritsi ziren. Jaiotza bizurenetan, jaio berria gurtu ondoren, adineko personen egoitzak bisitatu zituzten. Ondoren txikienek egindako eskariei erantzun zieten. Gero, zoriontasuna banatzeko lanari egin zioten gau guztian zehar. Urtarrilen 6an itxi zen Donostiako Elizbarrutian irikita jarraitzen zuen azken ate santuak. Martuteneko espetxean zegoen ateak alegia. Presoen lagunta, Fernando Prado Gotzainak eta Manu Erroea Paizak idatu zuten ekitaldia. Presoek elkarlanean egineko ate santuak bide berriak irikitzeko nahi adierazten du. Konfiantzazko, duintasunezko eta etorkizunezko bideak. Mugarik gabeko desioa.